Amen, baina zelako kuadria zaudeten amen. Baina nortzu zaete zuok, edo ze? Nortzu? Santurtziko kuadriak. Kuadria, ez que nietorri nahi zona jakiteko ia kuadrieroa nortzu diran. Mira. Gara, gubillo. Zuo dio zaite kuadrieroa? Bueno, eta zuokin egoteko, pixkat, zene jakin nahi dut hori. Baina hori nola da, kuadrieroak. Hori da. Baina zer da kuadrieroa izatea? Bueno, kuadrillero izatea da, urtero egiten da bostak eta bat edo hauteskundeak egoten dira, eta kuadria bakoitzak boto egiten du gizonezko eta emakumezko bat. Bai, eta hori izango da, urrengo urtean... Hautatzen dute? Hori da, hautatzen dute, eta urrengo urtean izango da, herriaren ordezkaria edo. Nik uste dut kuadrilleroak zerbait daukagula, zerbait berdina uste dut, zeren eta, beti, espektakuloa egiten dugu, beti, llamamos atención esateagatik, eta uste dut, danok zerbait daukagula, zerbait espeziala daukagula, beraz, azkenean, beste kuadrilleroek, beste kuadrillak gu hautatzen gaituzte, kuadrillero modura, danok botatzen dugu, botoa ematen dugu, eta hori, holan ataratzen dugu kuadrillero eta kuadrillera hori. Eta zuok kuadrillero hautatuta, ze hore daukazu edo, zer egiten duzuek kuadrillero bezala? Ardura asko, gaur adibidez, Karmengo eguna denez, proteizioa egiten da, Elizatik irteten da Ama Virginia, eta gu izango gara bere atzean joango garena. Ama Virginiaren atzean? Hori da. Zezun barnean adibidez zer sentitze oso edo kuadrillero zaretenean? Niretzako ore bat izan da. Hori da. Santurtziarra naizenez, gainera sutsu-sutsua. Eta orduan zuok gaurko egunez, ze plan daukazue? Goizean goizasi eta ze egin behar duzue kuadrillero bezala? Bazkaria kuadrillarekin, hori da tipikona, da geria protezinoa arratsaldean. Geria erromeria. Eta horra ez da problemarik, erromerian ja horra eta honak ondo. Hori da. Eta erromerian zeite duzue, estenatokira egingo da zein behar duzue, a ber. Dantza. Dara magun erritmakin segi, porque ez da egun bakarra. Azkenan, hau, igual da egun seinalatuena edo politena, baina luzetik azten gara, bi azte godatzea, bukaerako... Bi azte? Aguantatu behar dugu urrengo igandera arte, hori izaten dalako, erreleborarako gala, ez? Hori iten da sari berrien emanaldia, ez? Eta bertan aurkezlean gara. Zerbait kantatu nahiko nuke, kuadrilleroekin? Tira, kuadrilleroak kantatu beharko dute, zerbait? Jaigiroan gaudela? Fijo. Nik adibidez, Carmen eguneko emanaldi edo une onena hartu beharko banu, izango litzateke kuadrillen artean sortzen duguna, eta bai, Santurtzik sentitzen duena. Azken finean guk prozezioa egiten dugu eta ikusten dugu zenolako sentimenduak duen herriak, eta hori oso inkogarria da, ze ikusten dugu nola jendea negarrez dagoen, nola sentitzen duen, eta hori kuadrillero giza eta kuadrien mugimendu honetan sartuta egoteak hori ematen digu. Bueno, zen egizue, Loretxoa edola? Niri esan diata hemen, gatibu saliak zarela, eskizu saleak, a ber. Loretxoa ondo. Bai, a ber. Mendia lagarratia, aurkitzen da Loretxoa, aurrian umetxo bat, Loretxoari begira, umetxoak ikusire, lareak ezen bezere, arantzak erdu nahi dizkio, bizi berri bat eman, orduak itxarro baiko, ilorra eta kebera, orduak emango baiko, urari bere Opa, cuadrilla, sondo, choka. Opa, Gora, cuadrillero. Gora, Carmengo Jaiak! Gora Carmengo Jaiak, gora Santurtzi eta gora Santurtziko kuadrilla!